Kaixo lagunak, ikusi ditugu dokumentalen zuzendari eta muntatzaileek garatutako muntaia teknikak. Haien eginkizuna imitatzeko, soinudun informazio dokumental bat egitea proposatu nahi dizuet. Informazio dokumental baten muntaia egiteko kontuan hartu honako ohar hauek. Aldizkari, egunkari eta horrelakoetako argazkiak erabili. Saia zaitezte argazki guztiak tamaina berekoak izan daitezen. Din A4 tamaina da egokiena eta erosoena. 50 argazki baino gehiago ez erabili. Errotulu bakar bat erabiliko dugu, izenburuarena. Talde bakoitzak dokumentalaren testua idatziko du. Hori izango da gidoi literarioa. Musika ere hautatuko dugu dokumentalari laguntzeko. Lan metodoa honako hau izan daiteke. Ikasleak taldetan banatu. Argazkiak aukeratu kontatu nahi den istorioaren arabera. Aldi berean dokumentalaren gidoi literarioa idatzi. Materialak prest izandakoan lehen proiekzioa egin eta bideokamera batez guztia grabatu. Irudiak, musikak eta narrazioa. Ikus ezazue gure lagunek egin duten muntaia. Internet hasiera-hasieran orrialde estatikoz osatutako sarea izan zen. Hasierako internet hartan jarritako informazioa beraz, ezin izaten zen aldatu. Hori zela eta, orrialdeen estetika eta jasotzen zuten bisita kopurua ziren faktorerik garrantzitsuenak. Urteak aurrera, sarearen erabilerak gora egin du, eta komunikaziorako tresnetan lortu diren aurrerapenek nabarmen eragin dute sarearen egituran. Aurrerapen horien guztien ondorioz, gaur egun Web 2.0 izeneko webgunea dauzkagu. Baina zer da Web 2.0? Web 2.0 2004 urtean sortutako kontzeptua da. Haren bultzatzaileek honela definitu zuten. Sarearen protagonista nagusia erabiltzailea behar duela izan pentsatzen dugulako, web orriak oinarri interaktibo gisa funtzionatu behar du. Hau da, Web 2.0 guneak bilkura gune gisa funtzionatu behar du. Non erabiltzaileari orrialdea bera aldatzeko aukera emango dieten tresnak eskaini behar zaizkien. Web 2.0 orrialdeen funtzionamendua zerbitzari unibertsal aurreratuetan oinarritzen da, datu base erraldoia mugitzeko eta lan fluxu handiak kudeatzeko. Kaixo lagunak, ikusi ditugu dokumentalen zuzendari eta muntatzaileek garatutako muntaia teknikak. Haien eginkizuna imitatzeko, albiste baten muntaia egitea proposatu nahi dizuet. Albiste baten muntaia egiteko kontuan hartu honako ohar hauek. Aldizkari eta egunkari eta horrelakoetako argazkiak erabili. Saia zaitezte argazki guztiak tamaina berekoak izan daitezen. Din A4 tamaina da egokiena eta erosoena. 30 argazki baino gehiago ez erabili. Errotulu bakar bat erabiliko dugu, izenburuarena. Talde bakoitzak albistearen testua idatziko du. Hori izango da gidoi literarioa. Musika ere hautatuko dugu dokumentalari laguntzeko. Lan metodoa honako hau izan daiteke. Ikasleak taldetan banatu, argazkiak bildu kontatu nahi den istorioaren arabera, aldi berean dokumentalaren gidoi literarioa idatzi. Materialak prest izandakoan lehen proiekzioa egin eta bideokamera batez guztia grabatu. Irudiak, musikak eta narrazioa.
Ikus ezazue gure lagunek egin duten muntaia. Gasteizko plaza zaharra berritzea erabaki eta obrak hasi aurretik egin beharreko azterketen emaitzek ustekabe galanta ekarri dute. Bat baino gehiago ahozabalik geratu da. Plaza azpian 2 mamut agertu dira, oso ongi kontserbatuak. Hori dela eta obrak gelditu egin behar izan dituzte. Aurkikuntzari buruz Gasteizko bizilagunei galdetu diegunean, guztiak harrituta agertu zaizkigu, jakin minez beterik. Zer dira baina zehatz-mehatz mamutak? Beti izan aldira hor? Klona aldaitezke? Euskal Herriko Unibertsitateko Arkeologia saila dagoeneko hasia da aurkikuntza ikertzen eta berandu baino lehen jakingo dugu, kontu honek guztiak zer norabide hartzen duen. Beste alde batetik, ongi dokumentatutako iturriek telebista kate honi esanda jakin dugu, aisialdiak kudeatzen diharduten hainbat enpresa, udaleko hainbat sailetako arduradunekin harremanetan jarri direla. Hiriari izena eta sona emango dion proiektu handi bat prestatzen hasteko helburu.